Egunon guztioi, kaixo, entzuten da, ezta? Ongi? Vale. Egunon guztioi, eskerrik asko gaur liburu aurkezpen honetara etorri zaretenoi eta streaming bidez jarraitzen ari zaretenoi. Gaur, Irunberri 1980 Arroiaren Negarra liburua aurkeztuko dugu, eta nire ondoan Pako Aristi liburuaren egilea, Pilar Garaialde Egiari Zor Fundazioko kidea, eta Ander Lizarralde Gure Bazterrak elkarteko kidea ditugu. Haiei hitza eman baino lehen, nik apunte txiki bat egingo dut liburuari dagokionez. Pakok azaldu zigunean zer zuen esku artean, baiezko borobila eman genion. Oso interesgarriak iruditu zitzaizkigun maingaienatu zituen galderak eta susmoak Irunberriko kasuaren inguruan. Liburu honetan, ikerketa sakona aurkituko du irakurleak. Ikertzaile taldeko kideek informazio berria eskainiko dute. Sumarioa aztertu dute. Garaiko hemeroteka arakatu eta ondorio sendoak bildu dituzte. Literatur kazetaritzaren ildotik doan kontakizun berri bat aurkeztu zaigu lan erraldoi zein zehatz honetan. Erritmo bizikoa da, horregatik esaten dugu novela bat bezala irakurtzen dela. Baina aldi berean, gertaera guztiak tentuz aztertzeko sosegoa ematen du. Besterik gabe, nik ja Pakori pasako diotitza. Bai. Nahi duzunean? Norkitzen behar duen? Ez, olatzek itzen behar. Pilarrek ez? Bale, Pilar. Egunon, Euskal Herriko gatazkaren testu inguruan pertsona asko hil dira hamarkada luzeetako indarkeria eta konfrontazio armatuaren ondorioz. Gure geografian, hainbat indarkeria egon dira, giza eskubideen urraketa eragin dutenak, mina eta sufrimentu handia. Indarkeria zehaz baten biktimek dagokien aitortza ofiziala jaso zuten eta legeak ematen dizkieten eskubideak erabili ahal izan dituzte. Estatuak eragindako bortxaren biktima gehienontzat ordea, abia puntua oso bestelakoa da. Urte askotako ukapenaren ondoren, egin zigutenaren egia ezartzeko borrokan jarraitzen dugu. Heriotza eta giza eskubideen urraketa bakoitza salbuespenik gabe ofizialki erroldatu, aitortu eta erreparatu dadin. Zehazki, poliziaren indarkeriaren, salbuespenezko espetxe politikaren, eskuin muturraren, gerra zikinaren, torturaren, fuerzas de orden publiko eta fuerzas de seguridad del Estadorekin izandako ustezko liskarren ondorioz, hil zirenen buruz hitz egiten ari gara. Izan ere, kasu gehiegitan, bertsio ofizialak eraikitzeak poliziaren ekintza justifikatuz, heriotzak naturaltzat joz, edo hildakoa bere heriotzaren erantzule eginez, benetako krimenak ezkutatzeko, erantzuleen zigorgabetasuna iraunkortzeko eta estatuaren aparatuetatik giza eskubideen kontrako baliatutako bortxa legitimatzeko balio izan du. Heriotza horietako askoren inguruan gertatutakoren egia, itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dago oraindik, bere garaian ezirelako ia edo bat ere ikertu. Martxan jarri ziren ikerketa bakan-bakanen bidea, motza, oztopoz betea eta korapilatxoa izan zen. Batzuen kasuan, froga judizialak desagertzeraino. Horrela, benetan gertatutakoaren egiaren ezagutza oztopatuz. Urteak daramatzagu bertsio ofizialen kutxe iluna irekitzeko beharraren aldarrikapenean. Eusko Jaurlaritzak 2015 urtearen erdialdean aurkeztutako memoriaren erretratuak izenburu duen txostenak aitortzen du, ikerketa gehiagoren beharra duten kasuak badaudela. Eta atal horretan, jaso zuten hain zuzen ere, gaur aztergai dugun kasua, 1980ean, Irunberrin gertatutakoa. Testu hau aurkeztu zenean, esan genuen, kasu batzuen inguruan ikerketa falta onartzea edo aitortzea ez zela nahikoa. Estatuaren menpeko poliziek zein Guardia Zibilak eragindako heriotzen inguruan zeuden arrazoizko zalantzak argitzen lagunduko dituzten mekanismo eraginkorrak abian jarri behar zirela. Egia osoa ezagutzea ahalbidetuko luketen mekanismoak. Zorionez,
12/2016 legearen bidez irekitako ikerketaren arabera, bertsio ofizialak kutxa irekitzeko beharraren aldarrikapenerako arrazoi sendoak genituela esan dezakegu. Izan ere, zenbait kasutan agerian geratu den bezala, bertsio ofizialak benetako krimenak ezkutatzeko eraiki baitziren. Iazko ekainean, lege honen kudeaketarako izendatutako balorazio batzordearen ebazpenaren berri izan genuen. Benito Mujika, Mikel Martínez de Murgia edo Mikel Zabaltzari buruzkoa. Bizitzeko eskubidearen urraketaren biktima gisa, ofizialki aitortuak izan ziren. Haie bezala, 10 kasu izan dira ofizialki aitortuak bizitzeko eskubidearen urraketaren biktima gisa. Dagoeneko, 100 dira poliziak, ertzainak, guardia zibilak, eskuin muturrak, tripleak edo batallon basko espainolek eragindako giza eskubideen urraketen biktima gisa ofizialki aitortuak, jasandako torturak edo zauri larriengatik. Giza eskubideen arloko nazioarteko legeriak eta egia jakiteko nazioarteko zuzenbideak ez dute bereizketarik egiten eskubide horiek urratzen dituen indarkeriaren jatorriaren arabera, ez eta indarkeria hori jasan zuten pertsonen egoeraren arabera ere. Berdina da guztientzat. Gure ustez, egiarako eskubidea ezin da gauzatu beste eskubide eta mekanismo batzuekin hala nola informazioa eskuratzearekin eta ikerketa eraginkorrarekin elkarloturik ez badoaz. Egia ezatzuko eskubidea, bere eskubideen urraketa jasan dutenei, hildako pertsonen senidei eta gizarte osoari dagokio. Gizartzea dizkidetzearen eta bizikidetza demokratikoaren mesedetan beharrezkoa baita. Beraz, merezi du egia berrera ikitzea. Izan ere, prozesu honen bidez, kasuaben balizko errepikatzearen aurrean blindatu gaitezke. Eta aldi berean, ezinbesteko elementua delako memoria kolektiboa eta gertatutakoaren kontakizuna eraikitzeko. Eskerrik asko. Egunon guztioi, gure bazterrak Oñatiko gaztetxean batzen garen kultur elkartea gara. Modu askotako jendea batzen gara bertan. Orain artean, herriko ondarea jasotzen aritu gara baserriz baserri batetik. Oñatiko euskararen hiztegia jasotzen gabiltza bestetik. Eta horrez gain, herritarrak erasan zituen Irunberriko gertaera latzaz arduratu gara bestetik. Oñati Ardenok dakigu Susana Arregi hilda agertu zela Irunberrin 1980an. Jon Lizarralderekin batera. Etakoa zela ere badakigu. Etakoak zirela badakigu. Baina beti izan da kezka eta egonezina herrian batak besteari galdetuz. Baina zehazki zer gertatu zen Irunberrin? Bertsio ofizialak esaten zuena eta duena honela iritsi zaigu herritarroi. 1980ko ekainak 25 hartan, asteleena, Arroilako errekan zebiltzan Jon Lizarralde Andoaindarra, Susana Arregi Oñatiarra eta Germán Rubenach Iruñarra. Etakoak 3. Halako batean Guardia Zibilen patrol bat geratu zen eurak zeuden lekutik gertu. Lapurretak izan ziren azkenaldian eta horregatik zebiltzan handi. Erbaz sargentuak poltzak erakusteko esan zietenean, tiroka hasi ziren etakideak eta erbaz sargentua hil zuten. Orduan, han ziren Guardia Zibiletako bat, Domingo Piriz sargentua, zauritu zuten etakideek eta ura eramatera Zangotzako ospitalera joan ziren. Euren arabera arroila utzita. Etakideek arroila zeharkatu zuten korrika eta 2 holandar turistekin hitz egin zuten. Kotxea eskatu zieten, baina hauek ez zutela kotxerik esan zieten. Eta sastraka artean gorde ziren 3 laguna. Helikopteroa agertu zen, Guardia Zibila bidean zen, inguratuta eta ihesbiderik gabe ikusi zuten euren burua eta suizidatzea erabaki zuten bertsio ofizialaren arabera.
Geroxeago, suizidioa matizatu zuten Corcuera ministroa buru zelarik. Ez zion norberak bere buruari tiratu, suizidio kolektiboa izan zen. Susana ausartzen etzenez, Germanek jo omen zion tiroa, eta Jonek bere buruari jo omen zion tiroa. Gure bazterrak kultur elkartean inoiz ez dugu sinistu bertsio hau. Gero Pako Aristik azalduko du hobeto ze arrazoi dauden horretarako. Oñatiko herriak ere 33 urteotan inoiz ez du sinistu. Oñatiarrok, Andoaindarrok, Iruñarrok eta Euskal Herritarrok konbikzioa dugu harrapatu zituztela, torturatu eta hil egin zituztela. Baina aurre uste hori sendotu gabe ez goaz inora. Eta horregatik, gure bazterrak elkartetik ikerketa bat martxan jartzea erabaki genuen liburu bat osatzeko. Momentu horretara ailegatuta konturatu ginen gaia zaila zela. Gaiari buruzko informazio pila bat zegoela eta gure ahalmenetatik arantzago zegoela egitasmoa. Momentu horretan irten zen Pako Aristi kazetari eta idazlearen izena. Beraren gana joan eta bilera bat egin genuen, ea nola ikusten zuen proiektua. 15 egun ondoren iritsi zitzaigun erantzuna. Buru belarri sartuko naiz, esan zigun. Eta guretzat ohore bat izan da. Aurrera eraman duen ikerketaren emaitza esku artera ailegatu zitzaigunean txundituta geratu ginen. Geneuzkan espektatiba guztiak gainditzen zituen emaitza bat helarazi zigun. Eskerrik asko Pako. 33 urteren ondoren argia ekarri digu lan mardul honek eta pozik gaude. Pozik egoteko modukoa da. Oñatiarrontzat, Andoaindarrentzat, Iruñar guztientzat eta Euskal Herri osoarendako. Besterik gabe Pakori emango diogu hitza. Egun on denoi, eskerrik asko etorri zaretelako. Zer baino lehen esan behar da, liburua nik idatzi dut, nik eman diot forma, baina ikerketa kolektiboa izan da. Jende asko ibili da laguntzen, eta informazio asko handik eta mendik, eta modu askotan bildu dute, eta neri nolabait mai gainean jarri date informazio hori. Eta jende horiek liburuaren hasieran esker honetan eta agertzen da jende hori guztia. Hori garbi utzi nahi nuke, ikerketa kolektibo bat izan dela. Hasi aurretik eskerrak eman nahi dizkiot baita ere, batez ere argitaletxeari, holako liburu bat, ez da erraxa, liburu konplexua da, gaia, konplikatua da, badakigu Euskal Herriaren egoera zein den. Eta Erein argitaletxeak liburu honen aldea apustu egin zuen, eta Uxue hemen dago, editorea, berari eskerrak eman naizkio, liburuaren lehen bertsioa idazten ari nintzela berak sugerentzia batzuk egintzizkian, oso interesanteak, eta berriz idazten hasi nintzen, bigarren bertsioa egin nuen, eta eskuetan daukazuena da bigarren bersio hori. Eta Ereinen barruan eskerrak eman naizkiet bi personari bereziki, bata da Asier Beltza. Asier Beltza da Ereineko maketatzailea, eta liburu honen ezaugarri bada grafiko asko daukala. 82 argazki, marrazki, egunkaritako titularrak, eta hori dena antolatu behartzen, kapituluetan eta bar, eta benetan lan izugarri ona egin du, Asier Beltza material hori kudeatzen. Eta baita ere, liburu honen beste komplikazio bat zen, iturri asko dauzkala, iturri informatibo asko. Batetik egunkaritako testua daude, bestetik sumarioan datozen testuak eta bar, bestetik elkarrizketak daude, personekin eginak, Susanaren ama adibidez, enkarna, gaur ez du etortzirik izan, 82 urte ditu, nahi zuen etorri, baina ezin izan du bere adina dela eta. Bere elkarrizketa guztiak oñatiarrez transkribatuta daude, adibidez. Orduan, iturri informatibo bakoitzak tipografia berezi bat dauka. Eta horrek ere komplikatzen zuen liburu honen maketazioa. Eta horiena, Asier Beltzak egin du, eta baita ere, bukatzeko Inazio Mujika Iraolari emanen izkion
eskerrak berak, bera euskara zuzentzailea da, Ereinen, eta berak eman dio, orraztu bat, zine ederragoa liburuari. Bueno, eta orain, esplikatuko izuet zer egingo dugun. Irunberrikoa gertatu eta 4 egunera, Jose Luis Corcuera, barne ministroa, kongresuan atera zen bersio ofiziala ematen. Han irakurri zituen 9 folio, 27 minututan, eta ezarri utzi zuen historia honi buruzko bersio ofiziala, gaur arte. Eta gaur arte ezagutzen zen bersio bakarra. Gu gauza berbera egingo dugu. Erantzungo diogu Corcuerari eta berak egin zuen bezala guk, nik kasu honetan, irakurriko ditut 9 folio, 27 minututan, eta folio hauek dira pixka bat liburuaren laburpena, liburuaren tesia edo, ze historio hau konplexua da, ari asko dauzka, 20 ordu irauntzuen operazio bat izan zen, sekula izan den luzeena, eta orografikoki oso leku berezian, isolatzea oso erraixa zen leku bat, kilometro eta 200 metro dauzkana, tunel bat itxi beste etxita, han ez da inor sartzen, poliziaren kontrolpean. Orduan, guk nahi dugu ezarri bersio ofizialaren ondoan bestelako bersio bat, bersio alternatibo bat. Zertarako? Egia jakiteko, dudari gabe, eta nik uste hurbildu garela desente egia jakitera, edo errealitatea zein izan zen jakitera, ze Corcueraren testua fikzio hutsa da, dena, gurea errealitate hutsa da, ia dena. Hurbildu gara, asko. Eta batetik egia bilatu nahi genuen, horretan saiatu gara, gure ahalmenaren arabera, ahaztu gabe informazio guztia estaduak daukala kutxa batian gordeta, berak nahi duen arte. Eta bestetik nahi dugu etorkizuneko historialariek eduki ditzaten 2 informazio iturri hauek. Eta orduan, eurak erabakiko dute, gero kasu honi buruz idazterakoan, ze ondorio atera. Beharrezkoa zen bersio ofizialaren ondoan, beste bersio bat edukitzea, etorkizuneko historialarientzat. Egon daitezen, 2 datu ezberdin, gero eurak ikusiko dute. Analizatuz, zein ematen duten, sinesgarritasuna. Eta besterik gabe, hauxe irakorreko dizuet orduan. Irunberriko kasua oso konplexua da. Batetik bere iraupenagatik, 20 ordu irauntzuen operazioak hasi da buka. Eta bestetik lekuaren ezaugarriengatik. Herritik aparte, etxerik ez dagoen lekuan, sartu irten egiteko 2 tunel bakarrik dauzkana. Orografia hori lagungarri izan zuen Guardia Zibilak ura erabatisteko eta operazioa sekretu guztiarekin burutzeko. Operazioan zehar sortu zen informazio guztia estatuaren esku dago, eta ezinezkoa zirudien kasu honetan argi txiki bat bederen aurkitzea, baina lortu dugu. Eta hori aurkeztera gatoz gaur ona. Batetik, kontakizuna berritu eta antolatu egin dugu. Garai hartan gezur eta faltsukeria asko zabaldu baitzen. Eta bestetik, benetan zer gertatu zen ongi fundamentatzea lortu dugu. Kasuari buruzko zertzela da, zehatzak, ordutegiak, lekukoak eta bar liburuan jasota daude. Aurkezpen hau, ez luzatzeko funtsezkoa diren frogak, ondorioak eta emaitzak agertuko ditugu hemen. Ezer baino lehen, garantzizkoa da hau jakin dezazuen. Espainiako Barne Ministerioak suizidioaren tesia defendatu bazuen ere, justiziak atzera bota zuen. Handik 5 urtera, 1985ean, Anderrek esan duen bezala, Germán Rubenak epaitu egin zuten Susana Arregi hiltzeaz akusatuta. Eta Auzitegi Nazionalak erruga bezala erabaki zuen. Sententziaren arrazoi bidean deklaratzen du, ez dagoela froga bakar bat ere Germanen aurka. Ez da personaiek suizidatu egin zirela frogatzen duenik ere. Kakotzen artean. Fiskalak aurkeztu duen guztia, usteak dira, susmoak, zantzuak, froga sendorik
Ez. Eta sententzian dio, ez da frogatu nola eragin diren bi pertsona hauen heriotza ekarri duten zauriak, ez da auzipetuari ondorio larriak utzi dizkiotenak ere. Baina suizidatuz badira, eta hori justiziak berak esaten du, frogarik ez badago ez dago suizidurik. Nork hil ditu? Nork eman dizkio Susanari 2 tiro? Hor, entzutegi nazionalak galga jartzen du, eta ez du abiatzen hori argitzeko ikerketarik. Epaitegia esatera dator, suizidioa asmakizun bada, eta hankaz gora botatzen du ordura arte iraunduen bersio ofiziala. Baina ez du ikerketarik agintzen suizidioa eratu den jakiteko. Ez delako zaila ikusten ikerketa horren buruan estatu krimen bat egon litekeela. Justizia erakundetan frogatzen ez dena ez da existitzen. Egia judiziala deitzen zaio. Eta Irunberrin ez dago suizidiorik. Hala dio Justizia Espainolak. Espainiako gobernuak bere baliabide guztiekin ez zuen suizidioa frogatzerik lortu. Bersio ofiziala asmakizun bat baldin bada. Zer eskutatzen du? Gure ikerketak 2 oinarri izan ditu. Batetik sumarioa lupaz begiratu dugu, deklaratu zuten indar armatuen kontraesanen bila, eta asko aurkitu ditugu eta funtseskoak. Bestetik, lekuko berriak aurkitu ditugu. Eta garai hartan klabe izan zen lekuko zahar bat, 33 urte desagertuta egon ondoren. Holandako Marian Usken kazetaria. Gauza berriak eta erabakigarriak esan dizkiguna. Bere izan zen eta kideak bizirik ikusi zituen azken persona zibila. Tiroketa izan eta minutu gutxira. Militanteek autori bat ez duten galdetu zioten, eta berak ez eta esan da sasi artera eskutatu ziren berriro. 2018an liburu bat idatzi zuen, Nederlanderaz, eta bertan Irunberriri atal bat eskaini zion, 10 orritako lana guri bidali ziguna. Kontakizun ofizialaren atzealdea edo negatiboa aztertu dugu, eta horrek nahiko froga eskaini digu bestelako kontakizun bat antolatzeko. Ez dugu ezer asmatu, denak dauka bere oinarri dokumentatua, eta dokumentatzerik lortu ez dugun frogarik ez dugu sartu. Bazeuden batzuek interesgarriak, ez dugu kontrastatzerik izan. 3 atal dauzka kontakizunak. Nola 20 orduko operazio badan, 3 zatitan banatu du. Lehena da, tiroketa ondoren militanteak ihesi eskutatzen direnekoa. Bigarrena da, hurrengo 20 orduko arroilaren itxitura. Eta 3, handik 25 egunera, poliziak martxan jarri zuen operazioa. Lehen atala, kontakizun objektiboa. Bersio ofizialaren oinarri guztia eguerdiko tiroketan finkatua dago, eta dio, eta kideak ez genituen harrapatu. Zergatik, antzeuden 3 agente, Zangozako osasun etxera abiatu zirelako. Dominguez Piriz oso larri zaurituta zegoen, bala bat zeukan ipurmasailean. Arroila utzik lagazuten, eta militantek ihes egin zuten. Libre zeuden, horrela soilik baita posible suizidatzea. Pirizek 2 aldiz aitortuko du epaileari ez zuela tiro egin, normala, larri zaurituta baitzegoen. Korkuerak aipatu zuen kongresoan odol asko galdu zuela. Kontakizun hau gezurra da. 9 dokumentu daude zauri horri buruz, sumarioan, eta ez da inon odorik aipatzen. Ez Zangozako osasunetxeko txostenean, ez Pirizen beraren deklarazioan ere. Soilik, agente batek aipatzen dodola, bere bigarren deklarazioan, Korkuerak dato hori aitortu ondoren. Iruñera daramatenean, klinikara ere, han Iruñeko txostena daukagu, mediku txostena, han ez du esaten odol asko galdu du. Eta aipamen nik ere odolari buruz inon. Baina ez hori bakarrik. Tiroketa ondoren, 100 ume igaro dira handik eta 12 begirale, Gasteizko eskola batekoak. Eta inork ez du odolik ikusi. Gero joango diren epaile, mediku, apaiz eta abarrek ere, inork ez du odolik ikusiko. Arratsaldean
Ara eramango dituzten kazetariek ere, ez. Ez da existitzen Pirisen odol putzurik. Zauria ordu bete eskasiko ebakuntzarekin itxiko diote. Handik urte batzutara, Historia del terrorismo en Navarra liburuan, Pirisi berriro galdetzen diote ea tiro egin zuen. Eta epailari ez esan zuen bezala, oraingoan esaten du, bai. Eta kontatzen du, tiro karitu zirela etengabe. Eta beste datu bat ematen du argitara. Arma luzeak geneuzkan autoetan. Agente hauek diote, ez zirela jatxi Erbas sargentua nola zegoen ikustera. Baina zangozan Pirisi galdetzen diote nola dago zauritutako sargentua. Eta Pirisek dio, handago, 2 tirorekin hilda. Eta hala da, 2 tiro dauzka Erbas sargentuak. Ez bat, edo 3, edo 4. Beraz, militanten atzetik, doazen bitartean, haietako bat, agentetako bat Erbasen gana, jatxi eginda. Nola dagoen ikustera. Sinesgarria egiten baizitzaigun, sargentu bat zauritu edo hil, eta beste 3 agenteak, handik korrika ies egitea ospital batera, konprobatu gabe, euren sargentori biziri dagoen, edo ez, haren bizitza arriskuan, egon zitekelako, edo salbatzeko modua, egon zitekelako. Marian Usken Holandako kazetariak ere deklarazio aldatu egin du. 1980an esan zuen tiro hotsak entzun zituela. Arantza abiatu zela eta 3 gazte etorri zirela beraren gana. Baina 2018an aterazun liburuan dio tiroak entzun zitula, ara abiatu eta agenteak ikusi zituela fusilak sorbaldan kokaturik militanteei tiroka. Eta gazte hauek, harengana iritsi zirenean, segituan etorri zela atzetik poliziaren ibilgailu bat. Horregatik jaitsi zirela berriro, sasi artera. Baieztatzen du, agenteek fusilak hartu zituztela, etakidei jarraitu zietela tiroka eta autoan gero. Eta esaten du, agenteek ikusi gaituzte etakidekin hitz egiten. Lehen minututik poliziak badaki non dauden etakideak. Agenteak ez dira joan zangotzara, arroila barrura baizik. Ez dute arroila hutsik laga, ez da lehen minututik dakite non dauden etakideak. Gasteizko begiraleek diote, haiek arroila zeharkatu bitartean, 3 auto igaro zirela, poliziaren auto sekretuak. Arroila ez da inoiz hutsik egon. Pirisen zauria da gezurraren mekanismo guztia sostengatzen duena. Militanteak harrapatu ez izanaren kausa. Hori izabatzen badugu, eraikuntza osoa hankaz gora erortzen da. Zauria larria ez denez, ez dute ospitalera joateko presarik. Iheslari jarraitzen diete, inguratu eta laster iritsiko diren errefortzuak itxaron. Metralletak dauzkate eta 2 ibilgailu. Militanteek 3 pistola soil dauzkate eta kargadorerik gabe. Kargadoreak poltsa baten utzi abandonatu behar zan dituzte ihes egiteko. Erbas ahaztu gabe, akademian ikasia dute enfrentamenduko lehen araua zauritua sorostea dela, bizitza salbatzeri balego ere. Desmutatu dugun beste gezur bat, Germanen belauneko zauriarena da. Prensa guztiak esan zuen tiroketan zauritu zutela, baina Korkuerak ez zuen halakorik esan kongresuan. Soilik buruan tiroa zeukala eta beste bat belaunean. Hori izan balu, Uskenen bertsioa baliogabetuko zuen, eta holandarraren hitza erabili zuen 13 aldiz bere hitzaldian. Urazen froga esateko militantak libre daude eta biziri daude. Hala baina holandarrak korrika etortzen ikusi ditu 3 eta korrika joaten. Inork ez dauka hankan zauririk. Holandarrak bere liburuan ere berretsi du German korrika zetorrela eta korrika joan zela. Eta azken aldiz guk idatzi genion gutun bati erantzunez ere berriro baieztatu du datua. German korrika dator eta korrika joan da. Bizirik ikusi dituen azken persona zibilak korrika joaten ikusi du German sasin atzera.
Eta datu honek galdera latzari irekitzen dio atea. Herman korrika eskutatu bada. Nork eman dio, iluna barrean, aurkitzen dutenean, eskuin belaunean daukan tiro. Suizidatzera doanak ez baitu lehenengo bere belauna. Zulatzen. Helikopteroen presentzia etengabea da egun osoan. Korkoerak airean dabiltzela dio, besterik ez. Ura ekarri behar diaztu igual, ur pixka bat edo norbaitek. Helikopteroen presentzia diogu. Etengabea da egun osoan, korkoerak dio airean dabiltzela, baina Gasteizko umeek ikusi dute euren aurrean helikopteroa lur hartzen. Eta barrutik garriko gizona jaisten. Uste dugu militanteak arroilatik ateratzeko erabiltzezaketela. Garbi baitago ordu guzti horietan ez daudela arroilan. Lehen aipatu dugun jende andanak, epaile mediku kazetari eta bar, arroila zeharkatzen baitu alderik alde, eta ezinezkoa da hiru gaizkile armatu eta arriskutsu dauden lekura hainbeste jende sartzen ustea. Erbaz, Ledeako tuneletik gertu dago, eta zuhurtziaz handik sar zitzaketen, baina ez, Irun berritik daramatzate, eta arroila oso osorik zeharkatu behar dute horrela. Oso seguru daude, ahaztu gabe umeak ere handik pasarazi dituztela, ume. Handik eraman dituzte militanteak, ez dakigun nora, gero berriro hasierako lekura ekartzeko. Hilda edo bizirik. Bertan suizidioaren tesia antzesteko. Halere, muturreko hipotesi batean, suizidioa posible litzateke? Ez. Bat. Orduan ez legoke hainbeste gezur asmatu beharrik. Bi. Ezinezkoa da, hainbeste gizonek, hainbeste ordutan ez aurkitu izana, arroilaren neurriak ezagututa, kilometro eta 200 metro luzeran, 17 metro bidetik ibaira, sumarioak dion bezala. 3. Jon Lizarraldek tiroaz ibaiko ura dauka, birika eta urdailean eta zurmuinean. Susanak 2 tiro dauzka buruan. 4. Militante zailduak ziren urte asko zeramatzeten etaren egitura militarrean. Disiplinatua ziren, mentalki ongi prestatuak, eta etorkizunan gerta zitekeena erabat jakitun. Otiroketa batean hiltzitezken edo atxilotuak izan. Eta 5. Xabier Goldaraz, haien laguntzaileak baieztatu digu, haien bileretan inoiz etzela suizidioaren aukeraz hitz egin. Estrategia militarra jarraitzen zuten, eta halako erabaki bat ez da minutu batean improvisatzen. Jon Lizarralderen pistola da, atxilotu egin zituztela salatzen duen beste froga bat. 13 balatik bakarra falta zuen, bere burua zeharkatu zuena. Baina balistika txostenak esango du, Erbaz sargentuaren gorputzean dauden 2 bala eta Pirisen ipur masailetik atera dutena Jonen pistolakoak direla. Beraz, Jonen pistolak 9 bala eduki behar zituen. Manipulatu egin dute. Ura kargatu zutenek, etzekiten falta ziren 3 bala haiek agenten gorputzetan agertuko zirenik. Azkenik, atxilotu zituztenean zergatik ez kuartelera eraman lasai galdekatzera. Gar sortu zenean aldatu zen galdeketen estrategia. Haiek abiatu zuten atxiloketa lekuan bertan galdeketa egiteko ohitura. Zergatik, ez zutelako komandoa bakarrik, nahi, laguntzaile talde osoa baizik. Komando berriak sortu ez zitezen. Lehenbailen galdeketa abiaturik denbora irabazten zuten. Laguntzaileen datuak eskuratzeko batetik, eta bestetik, albistea berehala zabaldu eta laguntzaileek ihes egin ez zezaten. Hain zuzen, ondorengo 8 urtetan, ez da eta hildakorik izango Nafarroan. Operazio honi esker. Desmantelatu zutelako egitura guztia. Liberatuen komandoa eta 9 laguntzaileena.
Bigarren atala. Kontakizun espekulatiboa. Galdeketa eta tortura prozesuek ez dute lekukorik izaten. Guk ere ez dugu lortu testigantza garbi bat esanez, militanteek besoa galtza zituzten eta entregatu egin. Ia inoiz ez da izan halako lekukorik. Baina eskubide osoa daukagu gure bertsioa plazaratzeko, eta eskubide hori Espainiako estatua berak eman digu. Batetik, berak frogarik gabe zabaldu zuelako suizidioaren istorioa. Eta bestetik, dagoen informazio guztia ebatzi digulako. Ez digu bat ere lagundu egia jakiten. Eta horrek eskubidea ematen digu egia irudikatzeko. Beti ere oinarri sendo batzuekin. Eta gure bertsioarekin ados ez balego, erronka jotzen diogu ager dezan gorderi daukan informazioa, aztertu dezatela historiagile eta ikerlariek, eta horrela, bi bertsioen arteko dema amaituko litzateke. Galdeketa nola izan zen? Militanteek 5 tiro dauzkate. Germanek 2, bata belaunean bestea buruan, Susanak 2 dauzka buruan, ezkerretik emanak, lehena 30 zentimetrora, eta bigarrena azalanen kontra, belarritik sartua. Ezkerretik, bera bizitza osoan eskuinaz manejatu zenean. Eta Jonek tiro bat dauka buruan, eskuinan, eta Irati ibaiko ura biriketan eta urdailean, esan dugun bezala. Autopsiak dioenez, Jon eta Susana arratsaldeko ordubiak eta laurak bitartean hil dira. Beti ere, 3 orduren akats tartearekin. 3 ordu behera edo 3 ordu gora. Baina ordu horitan, arroilan daude mediku, erizaina, epailea, praktikantea eta bar, 3 lauterdi galde artean egon dira. Eta inork ez du tirorik entzun. Guk uste dugu, arratsaldeko 7 eta erdia galdera hil dituztela, kazetarien bisita bukatu eta arroila libre geratu denean. Lehenengo Germani egingo zioten tiro belaunean, gero neskari 2 aldiz, mutilak ikaratzeko. Germanega aipatzen du ospitaleko galdeketa batean, neska ez da hiltzen. Momentu batean, bea amnesia dauka, oso egoera larrian dago, baina momentu batean, nolako argitasun izpi bat dauka eta esaten du, neska ez da hiltzen, bere deklarazioan. Badirudi berak ikusi duela neskari eman dioten tiroa, ez dela hiltzen, eta horregatik eman diotela bigarrena. Gero ziurrenik, Germani eman diote masailezurretik gora, Jon izutzeko. Eta azkenik, hau ito egin zaie ibaian. Edo itota dagoelarik, eta itota dagoelarik tiro eman diote buruan. Gure rekonstruzioa edo horrelakoa da. Aldaketa geon itezke hor, baina bueno. Autopsiak dio Susanaren tiroak 3. persona batek eman dizkiola. Barne ministerioak Germani leporatu dizkio. Entzutegi nazionalak errugabe izendatu du. Orduan, nork eman dizkio Susanari 2 tiro buruan? Atxilotu zituztenetako norbaitek izan behar du, derrigorrez. Uste dugu 8 bueltan 3 hilotzak jasotzeko prest daudela. Epailari deitu eta denak etxera joango dira. Baina, German mugitzen hasten da lurrean, eta dilema agertzen zaie, zer egin? Ari ere beste tiro bat eman? Gehitxo izango da. Ark ere 2 tiro edukitzea. Zalantza eta eztabaida izango da buruzaigin artean, eta azkenik ambulantziari deitzen diote German ospitalera eramateko. Eta beste hilotzen aurkezpena biharamunerako atzeratzen dute. Uste dugu, operazio guztia konfiantza handiko agente talde txiki batek kudeatu zuela, eta beste guztiek arroilan sakabanaturik antzezpen bat osatu zutela. 3. atala, kontakizun deduktiboa. Irunberri ondoren, Nafarroa komandoari buruz poliziak zeukan informazioa hazi egin zen. Sekulako gorakada izan zuen. Aurretik etzekiten ezer, 6 hilabete lehenago Biloslada behitu eduki dute, eta poliziak ez dauka pista bakar bat ere non eduki duten. Irunberri baino, 2 hilabete lehenago 6 granada jaurti dituzte
Gaubaz Lekunberriko kuartelaren aurka. Agenteak egun argitu arte ez dira kuarteletik ateratzen sartu. Irunberri baino 3 aste lehenago Polizia Nazional ohi bat hil dute droga trafikatzailea delakoan. Irunberrin bertan, poliziak ez dauka ideiarik ere 3 gazte haiek zeintzuk diren. Eta hori, astebete daramatelarik bertan akanpaturik zeuden. Eta kuartel txiki bateko sargentua jaisten daiengana udako alkandora harin batekin eta pistola sinple batekin nortasun agiriak eskatzera. Poliziak ezagunak balitu aktuatu egingo zuen haien aurka. Ez zieten ekintzak egiten jarraitzen utziko. Komandoaren laguntzailei buruz ere ez dakite ezer. 9 dira guztira. Denek jarraitzen dute bere bizitza normala egiten. Irunberri baino 2 hilabete lehenago Espainiako txirrindulari itzulia saboteatu du eta Fallako taldeak adibidez. Eta poliziak ez du pista bakar bat ere. Irunberriko gertaeren gauean denek ihes egingo dute etxetik. Poliziak ezagunak balitu, ez ziren Espainiako itzuli hankaz gora jartzera iritsiko, Espainiaren irudi txarra nazioartean zabalduz. Irunberri ondoren, informazioa ugaritu eginda poliziaren eskuetan. Badakite Biloslada eduki duten zuloa non dagoen. Badakizkite 9 laguntzaileen izenak eta helbideak. Eta badakizkite komandoak laister egin behar zituen ekintzak. Roldani Iruñeko zezen plazan eman aitzioten tiroarena, edo Leitzarango autobiako obrak zaintzen zituen helikopteroaren aurka bota nahi zuten misilarena. Prentsan agertzen da, uztail hartan bertan hori dena. Irunberri aurretik ez dakite zer, Irunberri ondoren dena dakite. Informazio uholde bat daukate eskuetan. Nondik atera da? Laguntzaileen zerrenda riñonera batean dago, eta laguntzailetako batek darama gau hartan bertan. Egun gutxira, etako zuzendaritzan entregatuko du, eta han erre egingo dituzte paperok. Beste informazioa, Bilosladarena, Roldanena, helikopteroarena, ez dago inon idatzia. Goldarazek liburuan aitortzen du bezala, horien berri 5 personak bakarrik genekien. Nik, Juanjo Zubitak eta Irunberriko 3. Nik eta Juanjok ihes egin genuen. Ez gintuzten galdekatu. Orduan, non aurkitu du poliziak hori guztia? Irunberriko arroilan. Horregatik deitu diogu kontakizun deduktiboa. Militanteak harrapatu egin dituzte eta galdekatu. Etakideak suizidatu balira, informazio hau etzen existituko. Esanguratsua da Lorenzo Silvaren Sangre, Sudor y Paz liburuko esaldia. Hainbat kasu Guardia Zibilaren historia errepasatzen du eta momentuetan esaten du Irunberri buruz, bersio ofiziala errepikatu ondoren, esaten du, el comando nafarroa llevaba años operando en la comunidad foral sin levantar ninguna sospecha sobre sus movimientos. Pista bat bera ere ez. Eta liburu hau Lorenzo Silvak idatzi du Guardia Zibilaren laguntzarekin. Beste froga asko daude liburuan, bersio ofiziala, suntsitzen dutenak. Esaterako, Marian Euskeni espia espainol bat agertu zitzaion etxeko lorategian, Amsterdamen. Egineko kazetaria zela esan ez. Ea beste bersioren bat kontatzen zion. Beste bersio bat zegoen, beraz. Epilogoa, eta amaituko dugu honekin. Ez da eta historia honen gaia. Ez da Guardia Zibila ere. Historia honen gaia zuzenbide estatua da. Historia honetan kontatzen da, estatuak ez zuela hiritar batzuk babesten jakin. Edo ez zuen nahi izan, edo ezin izan zuen. Hiritar hauek atxilotu egin behar zituzten, epailaren aurrera eraman, eta hala ebatziz gero ezarritako kondena betearazi. Zuzenbide estatuak unibertsala izan behar baitu ezarrita dagoen lurraldeko biztanle guztientzat. Hor datza bere zilegitasuna. Ezin du diskriminaziorik egin, personen artean,
edo bakoitza duen historialaren arabera. Ezin du esan, hau homosexuala da, hau hijitua da, hau terrorista da, ez diot legea aplikatuko. Unibertsala izan behar du, baita estatuaren aurka oldartzen direnekin ere. Ez bazaie denei aplikatzen, desafio egin diotenak eliminatzen hasten bada, zuzenbidezko estatu izateari uzten dio. Eta Irunberrin, zuzenbide estatua desagertu egin zen 20 orduz. Ikusi izan dira exekuzioak, gero tiroketak izan mozorrotuak, baina Irunberrin pauso bat gehiago eman zuten. Biktimak euren buruaren biktimario bihurtuz. 2 autoinkulpazio ere badaude liburuan. Hilabete gutxira Koldo Grazia eta Fallako atxilotuko dute, eta epailaren aurrera doala komisarioak ostikaden bat emango dio, esanez, espero que te purras en la puta cárcel, y para que no te quede ninguna duda de por vida, que sepas que a los de Lumbier los matamos nosotros. Eta Xavier Goldaraz, handik 2 urtera, atxilotzen dutenean, autoan sartu orduko, agenteak kolpeka hasi zaizkio eta haien buruak bota dio. Hijo de puta, vas a morir como tu compañero Jon Lizarralde, ahogado en el río. Vas a desear no haber nacido. Autoinkulpazio anonimoak dira, ez dute balio judizialik izanen, baina hor daude. Bon, azkenik, gure gogoeta da, nork hartu zuen Irunberrin erabakia, edo non hartu zen. Suizidioarena hasieratik planifikatua zegoen, edo galdeketa trakets baten estalgarrik gizan asmatu zuten. Honek dilema baten aurrean jartzen du estatua. A. Istripu bat izan da. Demagun, Jon Itota hiltzaiela. Eta ondorengoa, heriotza hori disimulatzeko muntaia bat, baino ez da izan. B. Galdeketak bere fruituak eman ondoren, bukaera hori emateko agindua dutekoitik. Ez dakigu hierarkiaren zein estamentutik. Bien arteko aldea, izugarria da, zeren A aukeran, estatua krimen baten konplize litzateke. Delitu estalketa litzateke, haren aurkako kargua. Baina B aukeran, estatua krimen baten bultzatzailea litzateke. Eragilea. Instigador, esaten dena. Espainoles. Edo krimena babestu egin du, edo berak bultzatu egin du. Ez dakigu, hor geratzen da galdera. Berzio ofiziala goitik bera asmakizun bat dela frogatzeko, aski litzateke sumarioko kontakizuna berritzea arroilan bertan bere garaian egin etzena. Jarri bi panpina militanteak agertu ziren lekuan. Mi maniki. Jarri demagun 40 persona, ez dakitenak, haien bila. Ea zenbat denboran aurkitzen dituzten maniki hoiek. Nik uste froga hori egitea aski litzatekeela eta oso denbora gutxian aurkituko lituzketela bi maniki hoiek. Ikerketa hau, eta horrela frogatuko litzateke berzio ofiziala altua dela. Rekonstrukzio bat eginez, halako zerbait egin zuen Arantzadik Zabaltzaren kasua rekonozitua izan zedin. Berzio ofizialaren berritze bat, rekonstrukzio bat, egin zuten lekuan bertan, kontatua dagoen bezala horrela, eta konprobatu zuten ezinezkoa zela Zabaltzak egitea kontakizun ofizialean esaten zen guztia. Eta orduan, deliberatu zuten, berzio ofiziala faltsua da. Hemen Irunberrin ere olako bat egin liteke. Ikerketa hau lehen pauso bat baino ez da izan, dena den. Aurrerago izan litezke nobedade gehiago. Batez ere Arantzadik eskura eman diogun material guztia, aztertzeko denbora izaten duenean. Bere esku dago, sumarioa, autopsiak,
argazkiak Aranzadik jaso ditu, eta aurrerago uste dugu egingo duela horren azterketa, ikerketa zientifiko bat eta txosten bat egingo duela. Eta, bueno, nire partetik, pues besterik ez hauxe zen testua, eta eskerrik asko dira. Galderarik baldin baduzue, orain da momentua, aukera. Hau liburuaren laburpena da. Egin dut laburpenaren laburpena, kazetarioi pasatu zaizue. Ekarri dut 12 frogatara, 12 arrazoi edo froga bersio ofiziala faltsua dela baieztatzeko. Eta laburtu dugu 12 pausotan, edo guztia. Bueno, kazetariek baduzue eta errepikatuko esandako gauzak. Dauderako zemen. Bai, Pako, zure iritziz, zein da froga determinantea? Alegia, zuk esaldi batean frogatu beharko bazenio norbaiti, alegia, bertsio ofiziala zera, okerrekoa da, eta hemen badago beste susmo bat, eta honetan oinarritzen dut batez ere. Bai, 3 froga, funtsezko frogak 3. Bata da Marian Uskenen deklarazioa. Zeinak ikusi dituen militanteak korrika, eta poliziak fusilak hartuta tiroka, eta Land Roverra dator, edo Nissana dator, gure gana. Bat hori, Marian Usken da, Holandan oso emakume ezaguna, kazetaria, idazlea da, hango telebistan asko agertzen da, deitzen diote la gran dama del periodismo criminal holandés. Eta figura bada Holandan emakume hau. Naizta gurekin, pixka darreman zaila eduki duen, ja urtetan era horra dihua. Horren testigantza oso garrantzitsua da. Berak ikusi egin ditu poliziak hurbiltzen militanteak eskutatu diren lekuraino. Bat, bestia da Germanen belauna. German ez dute zauritu tiroketan. Eta gero zauritu agertzen da. Germanen belauna. Belaun horretan dago torturaren tiroa. Eta hirugarrena da Jonen pistola. Jonen pistola 13 bala dauzka, eta bakarra falta du aurkitzen dutenean. Baina gero, handik 10 egunera datoz sorpresak. Eta 2 bala erbazen gorputzan daudenak, eta Pirizen purmasaiteatakoak, 3 horiek Jonek disparatu zituen. Jonen pistolatik atera ziren. Norbaitek Jonen pistola rekargatu egin du. Ezke, hau, naiz asko luzatuko, hau, suizidioaren historia dago a posteriori antolatua, eta Korkuerak ostiralean hitz egiten badu kongresuan, ostegunean prestatzen dutean, bere despatxoan bersioa, eta esaten du, bueno, voy a decir que hay mucha sangre en esto de Piris, un charco de sangre, voy a decir, ostegunean. Eta ostiralean esaten du dolarena. Baina, ez dago hartzen, 2 egun lehenago, Guardia Zibilek deklaratu dutela epailaren aurrean, eta Guardia Zibilek antzedenak, inork ez du aipatzen Pirizeko dola galtzen duenik, bakarrik zauritu dutela. Inork ez du aipatzen dola, eta dola ez da ahazten. Nola atzeraka montatua dagoen, gero ezin dira frogak kendu, umeak pasa dira handik, inork ez du ikusi odolik, han ez dago zer. Handik 5 egunera esaten du, odol putzu handi bat zegoen Piriz zauritutako tokian. Eta Piriz ez du kotxean zauritu. Ze sumariak esaten du, zauritu ninduten eta belauneko lurrean kokatu nintzen. Beraz, lurrean egon behar zuen odol putzu horrek. Eta ez dago, ez da existitzen. Atzeraka egindako bersioa da dena. Eta Jonen pistolaena bezala. Jonen pistolan bala batzuk falta, esan rekarga eso, deja uno, y así, uno, esango zuten, bueno, horren rekargatu. Netzat 3 horiek dira funtsezkoak. Belauna, Marian Uskenen deklarazioa, ikusi ditula barrura. Ez dira joan zangotzara, ona etorri dira, mugimentua da, arroila barrua sartzea. Baina 2 Nissan dauzkate eta. Eta gainera, pentsa ezina da, sargento bat hil duten
batzuek iesi egiten ustea, iesi egiteko aukera ematea Guardia Zibilak, ordu erdiz, utziz, ordu erdi libre dago esaten dute, arroila utzik geratu zen ordu erdiz, esaten du Corcuerak, eta berak ere ez du sinesten. Guardia Zibilak ustea, ordu erdiko tarte bat, 3 terroristai, haien aburuz, ies egiteko, ezinezkoa da. Logika militar batean, ezinezkoa da, hori logika estrategiko batean, ezinezkoa da, eta garaiko testu inguruan ere, badakigu ezinezkoa dela, Guardia Zibilak hori egitea. Ridikulo hori bere gain hartzea. Gero, isil-isilik egon ziren, 25 egunetan, sortu zen polemika handia gizartean, protesta asko egon ziren, Amnesty Internationalek Londresetik idatzi zion Espainia gobernuari, Setienek protesta egin zuen, Ardantzak ere bai, polemika handia egon zen, orduan Guardia Zibila egon zen, isilik 25 egun, polemika baretu arte. Eta baita ere, espero zutelako laguntzaileak, sinestea, suizidio bat izan zela, eta horrela itzultzen hasiko ziren, beren ies lekuetatik. Eta itzultzen zirenean harrapatu egingo zituzten. 25 egunetan poliziak ez du mugitzen behatzik ere. Eta izuzen laguntzailetako bat itzuli egiten da, sinetsita. Tasio, Julen Perez Cambra, Tasio, Karreitakoa, hilda dago, kartzelan egon zen, eta minbiziarekin hiltzen gazterik, 52 urtekin. Bat itzuli zen, eta zapa, gau hartan bertan harrapatu zuten. Etxe guztiak vigilatuak zeukaten. Eta handik, 25 egunera, polemika baretu zenean, eta ikusi zutenean, Tasio zaparte beste inor ez zela itzuliko, orduan operazioa egin zuten, eta sartu ziren etxe guztietan, eta esan zuten, aurkitu zutela armamentua eta bat eta bar, aurkeztu zuten Milosladaren zuloa, aurkitu zutela eta bar, eta salatu zuten Roldan hiltzeko plana zegoela, San Ferminetan, eta bar, informazio guztia eman zuen poliziak handik 25 egunera. Orduan Guardia Zibilak irentzi zuen bere ridikuloa, esan dezagun bersio ofizialen arabera ridikuloa egin zuten, atxilotu ez zituztelako, irentzi zuen iruditxar hori funtsean lortua zutelako nahi zuten helburua. Informazio atera eta haiedenak desagerrarazi. Mirari bat izan zen, German bizirik ateratzea, bala bat hemendik sartu eta kopetatik atera, mirari bat izan zen, baina bizirik ateratzen. Esan behar da, Germanek amnesia peritraumatikoa daukala, geroztik, ez da oroitzen, hartaz, ez du berreskuratu oroitzapenik, beha soilik gogoratzen da tiroketa, eta gero korrika abiatzen direnean, Ibai Ertzetik iesi, hori gogoratzen da, eta korrika doazela, Ibai Ertzean, hor galtzen du memoria, hor joaten zaino. Hortik aurrerakoa ez du gogoratzen ezer, eta ez du gogoratuko ezer, inoiz. Medikuek diote, behin heldua zarenean, hainbat zelula eta neurona eta suntsitzen direnean, ez direla berre egiten. Umea zaren bitartean bai, heldua zarelarik, ez. Eta hori geratu zaio Germani. Amnesia peritraumatikoa. Bera ez da liburuan agertzen, berak ez du nahi izan. Berak esan zidan, nahi gabea sortzen ziola berriz historia hau gogoratzen hasteak, honi buruz berriz hitz egiten hasteak, berriz hau aztertzen hasteak, barruan sekulako nahi gabea sortzen ziola eta nahiago zuela ez hasi horretan, eta guk esan genuen errespetatzen genuela bere erabakia, noski, ahaztu gabe amnesia daukala eta ez duela berreskuratu inoiz oroitzapenik. Bai, esker bereziak, Txemi Gorostizari emanen izkion gaur etorri da, eta garai hartan familiaren abokatua bere izan zen, eta guk materiala izan baldin badugu, material asko eta asko sumarian dagoena, berak egindako
lanagatik izan da. Bueno, bera eta Adolfo Araiz izan ziren abokatuak garai hartan. Horiek bideratu zuten material asko, adibidez, Jon itota dagoen datu hori Txemiri esker dakigu. Jonen gorputzerdia ibaian sartua zegoen, eta berak eskatu zuen uraren laginak eta bere barneko laginak bidaltzea Madrilera. Ez bada. Eta handik 10 egunera etorri zen sorpresa. Jonen biriketan ibaiko ura zegoela. Diatomea deitzen diren zelula unibakar, eta nola ditzen, zelula, ez alga, zelula, unizelularrak, alga unizelularrak dira, diatomeak. Eta diatomeak kopuru handia zeukan Jonek, eta datu hori adibidez abokatuen lanari esker iritsi zen, eta horrek argitzeko ere lagundu izan du. Pako, zergatik plantatu zenuten azala horlako zerbait egitea azalean, hirukatillu horiekin? Bai, azala, Ander, erantzun galduzu hori, hirukatiluen kontua. Politia da. Anderren, zure idea zen da. Venga, zuk. Venga. Hori justo zuri baltzean egoen argazki batzu Maritxuan, eta hor dauzen hiru antosina edo katillu horrek Irunberriko arroilan agertu zen hiru etakidiak lotan eusen akanpalekuan agertu zen hori, eta hasiera baten ez da ulertzen ondo zer dan, baina gero azalpen txiki bat emanez gero indar handia hartzen dauzetik. Bertan, ekaineko 25 hartako goizeko gozaria eurek inebein katilu horreikan eta hirurak elkarrekin agertzen dira. Orduan simbolo hori izango zen, hiruran batasuna eta elkar hartze hori, eta gero dana apurtu egiten da. Orduan, irudi hori representa egiten dago. Hori Sumaritxuan eguen polizia zientifikoan argazkiari esker. Argazki bat. 3 jarrillos de porcelana con ribete azul, esaten du Sumariak. Buruz ikasi ezia ja. Metafora bada pixka bat hirukatillo horiek. Berregin dugu dena prozesu guztiak. Garai hartan zabaldu ziren gauza asko, egun hartan iritsi zirela, ezakizer. Berritu dugu dena, batez ere 2 lekuko izan dira oso garrantzitsuak, eta dira Xabier Goldaraz eta Juanjo Zubieta. Haiek eraman zituzten Irunberrira, ekainaren 20an, kanpina montatu zuten Goikaldean, eta kanpinan zeuden etorkizunean egiteko ekintza bat preparatzen, eta liburuan kontatzen da. Eta egun hartakoa izan zen, bero ondia egiten zuen, bero zapa, eta horren jatsi ziren bainu bat hartzera. 2-3 poltsakin, eta poltsa batean pistolak zeuzkaten, eta beste poltsa batean tabakoa, eta bar, eta justu bainatzen nahi zirela, nisan bat igarozer, eta lapurretak egon ziren aurreko egunetan, aur turismo asko biltzen da, eta hor zetorren Erbas, sargentua, Erbasek aldegin behar zuen arratsaldean bertan Castellonera, horrengo gunean azterketa bat zeukarako. Ordu bitan bukatzen zuen bere lana, aldatu egin zuen atzaldetik goizera. Eta justu 12ak buelta hortan Erbasek esan zion Ortegari, kauari, zuk geratu, hor daude 3, horiek diren lapurra hauek edo identifikatu nahi ditut. Orduan, Erbas jatsi zen, ustez, delinkuenteak izan zitezkeen 3 gazte haiek identifikatzera, bera bakarrik, jatsi zen, sandun bezala, alkandoratxo batekin, inongo prestakuntzarik gabe, gero garrekoak ja etorriko dira txalekoekin, eta kaskoekin, eta berrailetan biekin. Beha jatsi zen, hola, non izan zen, kasualidadea esaten dena, hausaz gertatu zen enkontru bat, militantek ez zuten nahan egon behar, igual haien aldetik ardura falta bat izan zen, baina bero ikaragarri egiten zuen, eta nahi zuten pixka bat freskatu. Eta Erbasek izan zuen, ardura gehiagizko bat, ordubiak arte egon, ziteken ordubiak artean denbora pasatzen, eta ordubitan bere txanda bukatu, eta kotxe hartu eta Castellonera joan azterketa egitera. Baina, hortxe,
elkatu ziren, esan dezagun, han egon behar ez zuten bi sujeto, ezberdin eta estanda egin zuen. Historia guztiz kasualidadez. Esan zen baita ere kontrolatuak zeuzkatela, prestatua zegoela, enboskada bat izan zela, sarekada bat, ez. Hori guztia. Eta nahi dut, esan ziren gauza falsu asko ere, naiz eta intentzionarekin esan ziren, horiek argitzea lortu dugu. Zertzen egia eta zertzen falsua edo gezurra. Esan biharra dau, ikerketa prozesu honetan sortia eduki dugu eskursionistakin harremanetan jartzeko, baina esan dozkuenez, bi autobus beteta eusen ondorioztatzen dugu 100 pertsona, 100 ume edo izango ziala, eta orduan dei bat luzatu behar da prentsaurreko honetan balizko beste eskursionistei. 3 egon gara eta 109 ez gara egon. Orduan Gasteiztarrak ziran, hori badakigu, eta beti egon leke beste detaile txoren bat argia inlekena kasu honetan. Zatik, areik eusen fila india esaten dana, bueno, fila india banakakua ez, baina bai izaneke 112 pertsona igual 40 metrotan banatuta edo gehixotan. Orduan batek ikusioena beste ez ikustia posible da, eta aldrebez. Jende hori bildurrez egongo da, edo interesik ez da behukiko oinolako saltza baten sartzeko, baina beti egongo da atia irekita eureri entzuteko. Bai, eta zenbat eta denbora gehiago pasatzen den, orduan eta zailagoa da ikerketa, orduan da gehiago murrizten da ikertzeko aukera. Jendea hiltzen joaten delako, edo memoria ere galdu egiten da denboraren. Ondorioz, 33 urte dira, gertatu zela, Ni bakarrik azpimarratu nahi nuke, eta froga nagusia eskatzen baldin badute, nik uste dut azpimarratu behar dela, Guardia Zibila dela, han gertatu zena, arduradun nagusia. Ibaiaren inguruan, eta gero Irunberritik kanpo azaldu duzuen bezala. Eta nik uste dut alde batetik aurkeztu dituzte beti bertsio ofiziala, horren ondoren izan da bertsio judiziala, eta entzuten dugun emaitza zein izan den, eta nola bukatu zen ikerketa fiskalaren aldetik, epaia hori entzun ondoren, baina egia da bertsio erreala gertakariak eta frogak agertzen diren bezala gure aurrean aurkitzen dugu. Eta bukatuko dugu gehiago azpimarratzen edo jakiten ley de secretos oficiales horretan bertan bera geratzen denean, eta txosten guztiak Guardia Zibilaren eskutik ezagutzen dugunean. Horrezegatik azpimarratu behar dela beti Guardia Zibilaren esku gertatu zena geratu dela. Momentu horretan azpimarratu behar dela baita ere 50 baino gehiago Nissan Patrol eta behikuloak izan direla, 100 baino gehiago Guardia Zibilak, unitate bereziak txakurren artean, baita buzoak eta lantzak ibaia zeharkatzeko, eta egia da handik oso zaila dela ateratzea. Orduan, han barruan gertatu zen guztia bakarrik Guardia Zibilaren esku dagoela. Eta froga nagusia baita ere, haien artean gero zer egin zuten 25 egun horien artean. Azpimarratzen 5 herri desberdinetan operazio polizialak egin zituzten, pertsonen atzetik atxilotuak izan ziren, beste batzuk joan egin ziren, Bilosladaren zuloa aurkitu, eta hori
handik ez zen agertu paperetan, ez bakarrik haiek azaldu behar dute. Eta beti momentu horietan, gogoratu behar dela egoera garai horietan oso zaila ziren Audientzia Nazionalean ikerketak egiteko moztu egin zituzten bide guztiak, baina gertaerak hor daude eta beti gogoratzen ditugu Miguel Castellsen esan zuen bezala, guk bertsioak emateko zailak, momentu honetan, zorioneko egin behar da, baita lan guztia egin duzuena, eta aurkezten dituzuen ausardi guzti horrekin bertsio bat, baina guk ez dugu bertsio hori esan behar. Haiek daukate ardura, baina guk gertaerekin eta frogaen aurrean baita gure iritzia, gure ondorioak ateratzen ditugu. Eta egiari zor lanaren inguruan hori eskatzen dugu, familiarentzako, lagunentzako, Euskal Herriarentzako egia eta erreparazio. Impunitatea berriro ere ez ikustea. Hori da, ikuste dute helburu nagusia. Egia badaki, Dominguez Pirise badaki, egia zauritu zuten. Horre, gaur egun liburuan kontatzen da, Dominguez Piriz, Pepeko zinegotzia da, Arga Masila de Calatrava herrian. 73 urte dauzka. Beak badaki, egia guztia nahi balo kontatu ez du. Nahiko, baina eta nahi dut. Beak bera daki. Zer egin zuten? Guk interpretatu egin dugu, haien testigantza dauzkan ahulguneak eta hutsuneak aztertuz interpretatu egin du. Pirize badaki, adibidez, ez dugu berarekin hitz egin, ez dakit. Zaila izaten da, norbaiteko lako zerbait kontatzea, galako kasuei buruz. Ez dago. Aurrekaririk edo ez dago. Bueno, gure aldetik, besterik ez, galderarik, badago, hemen amaituko genuke gure saioa eta eskarrik asko denoi. Etorri zaretelako.